Zer da GEICOP? GEICOP mundukidetik sortutako proiektua da. Euskal Herrian gizarte eraldaketarako lanean ari garen eragile kooperatiboi munduko beste herrialde batzuetako gizarte eraldaketarako ereduak ezagutzeko eta hauekin batera lan egiteko aukera emango diguna. Nortzuk osatzen dugu GEICOP? GEICOPen lehen edizio honetan Fagor Ederlan, Koprezi, Maier eta Arizmendi ikastolak parte hartzen dugu mundukiderekin batera. Baita Brasileko Movimiento dos Trabajadores Rurais Simterrako kooperatibak eta hezkuntza eragileek. Paraleloan Mondragon Unibertsitateak ere parte hartzen du hezkuntza alorrean. Baina zertarako prozesu hau? GEICOP proiektuaren helburua gizarte eraldaketaren begirada zabaltzea da. Hau da, gure errealitate hurbiletikat eraldaketa globalaren alde lanean ari diren gizarte ekonomiako beste agente batzuk ezagutzea. Munduak gaur egun dituen larrialde hauek dimentsio unibertsala daukate eta beraz, ez dira ez hemengoak ez hangoak. Denoi eragiten digute eta horregatik ezin dugu era lokalean soilik eragin, ezinbestean elkarlanean erantzun behar diegu. Hau guztia lortzeko bi errealitateren arteko zubilana proposatzen du GEICOPek. Zein izango da ibilbidea? Proiektuak 2 urteko iraupena izango du eta urte bakoitzean hainbat ekintza eta lansaio egingo ditugu, gizarte eraldaketarako hezkuntzak eta nazioarteko lankidetzak propio dituen gai eta dinamiken bitartez. 2 urte hauetan, elkartrukeak eta elkarrezagutzeak garrantzia handia izango dute. Horregatik, kooperatiba bakoitzak egingo duen barne lanaz gain, berebiziko garrantzia izango du kooperatiben arteko elkartrukeak ere. Bisio globala emateko, Euskal Herrian GEICOP osatzen dugun kideok Brasilen MST-ko kooperatibak bisitatuko ditugu, munduko mugimendu sozial handienaren antolakuntza, ekonomia eta hezkuntza eredua ezagutzeko eta identifikatutako erronka amankomunen inguruan hausnartzeko. Handik bueltan Brasiletik ekarritako ikaspenak martxan jarriko ditugu, eta azken fasean Brasilgo MST-ko kiden bisita jasoko dugu gure esperientzia kooperatiboa bertatik bertara ezagutu, guztion artean partekatu eta gure inguruan gizarteratzeko. Arizmendiarrietak esan zuen bezala mundua ez zaigu eman soilik kontenplatzeko, eraldatzeko baizik. Ideia horretan baitu honek guztiak hasiera.